Bueno, nik ingo dizuet aurkezpen txiki bat 5 minutukoa, eta da gehiago girotze kontu bat, Girotze kontu bat, aipamen batzuekin, eta ni zientziatik urruti... Ai, hau piztuta dago? Bai? Bai? Zientziatik urruti xamar nao, orduan gehiago letretatik abiatuko naiz, ez? Bueno, hemen aipamen bat Ursula K. Le Guin idazlearena, ez da? Zuhaitzak edo ibaiak edo muinoak, ai ama, baliabide natural gisa soilik ikusteari uzteko modu bat, izaki lagun edo ahaide gisa sailkatzea da. Bueno, beharbada abiapuntu poli bada, ikusteko naturari nola begiratu, ez? Eta, bueno, iradokitzailea. Bigarrena hemen daukagu, eske dauket jarrita zearekin eta joan itezat, barkatu, Ez zientzia eta ez teknologia, ez naiz horta, mundu hortakoa. Bueno, zaldi eroaren komiki hau, ez da? Orain dela 2 aste edo atea zen. Aldaketa klimatikoari ez esaten du. Da, badirudi aldaketa klimatikoa gainera datorkigu eta agian berandu da, ez da. Bueno, sutea pareko ibai ertzean dago, hoi esaten du esaera zahar japoniar batek, ez da? Eta esan dezakeguna da, sutea pareko ibai ertzean ez dagoela, sutea hemen dagoela. Eta agian sute txikiak edo sute handiak, baina elkarrekin lotuta daudela, eta urruti ikusten genuen hori, edo ez dakit, Artikoa, ai ama, Artikoa, ai, goain ez da joten. Bueno, Ipar Poloa urtzen ari dela, edo Amazonia, gertatzen ari dena, urruti bezala ikusten genuen, baina hori hemen dago, ez dago urruti eta eragiten digu, gure eguneroko bizitzan ziurrenik, ez da. Yayo Herrero, ez dago ekonomiarik, ez teknologiarik, ez politikarik, ez gizarterik, natura eta zaintza gabe. Bueno, bi kontzeptu interesgarri, natura eta zaintza, ez da, lotuta daudenak. Hemen hitz mordoxka bat jarri ditut, seguraski batzuk ezagutzen ditugu aspalditik eta beste batzuk geure hiztegian eguneroko hizkuntzan sartzen ari zaizkigunak, ez da? Isurketak, beroketa globala, klima aldaketa, itsas mailaren igoera, klimatologia muturrekoa, uholdeak eta lehorteak, erregai fosilen ahitzea, energia eta teknologia berriztagarriak, zer dira, zenbateraino balio dute, errefuxiatu klimatikoak, mugarik gabeko ekoizpena, kontsumoa eta kapital pilaketa, energia kontsumo intentsiboa, zoonosia, bioaniztasunaren galera, pandemiak, sindemiak, COVID ondorengo mundua, Euskal Herriko aztarna ekologikoa, 2,6 planeta, estraktibismoa, ipar, hego, hiri, landagune, harremana, globalizazioa, turismoa, garraioa, elikagintza industriala, antropozentrismoa, antropozenoa, ekozidioa, bai, hitz batzuk berriago, beste batzuk lehenagotik ezagutzen duguna, baina dagoeneko gure hiztegian eta gure zean, gero eta arruntagoak direnak. Bueno, gaur guzti hauetaz edo uste dut hitz egingo dugula. Eta beste hitz batzuk pixka bat infrentzu agian, beste aldean, eta da, ingurumen justiziaren kontzeptua, niretzako berria, baina interesgarria seguraski hemendik aurrera erabiliko dana, elikadura burujabetza, energia produkzio eta kontsumoa apaltzea, ingurune hurbileko eskalan, planteatzea proiektuak, errefuxiatu klimatikoen estatutua, herrialde batzuetan dagoeneko onartze bidean dagoena, naturaren babesa, despribatizazioa, komunitarismoa eta beste hainbat sortu beharko direnak eta dagoeneko sortuta egongo direnak auzi honi erantzuteko. Bueno, hau pixka de libre dijoa, Bueno, hemen albiste batzuk ekarri ditut, ez? Biodibertsitatearen eta klimaren krisiei batera heltzea aldarrikatu dute Unai Pascualek tartean, bioaniztasuna babestea ez da arazo ekologiko huts bat, baizik eta hemen, Kanadako orain dela 2 asteko beroaldiak, ez da? Alde batetik, 500 hildako pertsonak, claro, horiek dira importanteak, baina mila milioi animali hil direla pentsatzen da, ez da? Nola gauden lotuta. Aztarna ekologikoa, aztarna patologikoa, baita ere beste kontzeptu interesgarri bat. Bueno, horrela gaude, ez? Lehorteak eta gero eta klima muturrekoagoa esaten da, zientzilariek zuzenduko duzue. Eraginak ez dira bakarrik ekologikoak, sozialak dira, geopolitikoak dira, pertsonengan, bizitzengan, kulturengan, hizkuntzengan eragiten du. Bueno, oso ohiko egin zaizkigun. Hainbat eta hainbat argazkiren aukeraketa txiki bat, Euskal Herrira etorrita, ekimen partikular bat, Baso Biziak plataforma, eukaliptoarena, nolabait auzi guzti hori konkretatzen da horretan ere bai, eta besteak die Galiziako eukaliptoaren kontrako militanteak, eukalipto basoak deusezten, ezta? Bandana Shiva, hau, ekofeminista ezaguna, indiarra, arlo askotako krisian gaude eta hiriek herrien antza hartu behar dute, esaten du. Ez dute bakarrik ur kontsumitzaile izan behar, baizik eta ura gorde. Hondakinak kudeatu eta ez kanporatu eta elikagaiak ekoizten hasi. Bueno, nei iradokorra egite zat, txikira ekarrita zer planteatzen duen, ez? Eskala txikitu liteke, txikitu behar da. Berak Indiatik esaten du hau, eh? Errealitatea ere beste bada, baina bueno, agian balio digu. Ekozidioa. Bueno, oker ez banago, orain astebete edo planteatu dan, delitu posible bat eta proposatu da nazioarteko auzitegi penalaren estatututan sartzekoa, ezta? Alde batetik, planeta gizakiarengandik babesteko, bai? Baina aldi berean, claro, planeta babestea gizakia babestea ere badanez, planetaren eta humanitate osoaren kontrako delitua. Argazkietan dituzue Prestigek, utzitako hondakinak, kostalde osoan, bueno, ekozidioaren adibide izan litekena edo ekozidio gisa epaitu litekeen, katastrofe bat, ezta? Bueno, eta Antonio Turielen pare bat aipamen, nolabait krisi energetikoaz baita ere, eta gutxi asko esaten, eztabaida guzti honek gizarte antolaketa osoa jartzen duela zalantzan. Bai, gure egunerokoan eta gure orokorrean. Eta, bueno, desazkundearen aldeko mezu bat, botatzen du, ez? Esaten du nolabait desazkundea ez badugu onean edo txarrean etorri egingo dela, bere ideia hori da, eta kontrakoa garapen komatxo arteko honi eustea, erabat ideia suizida dela, ezta? Eta bukatzeko Marina Garcés filosofoaren azken ideia bat, ez? Geure zibilizazioak bere heriotza onartu du esaten du, ez? Hori baino gehiago, gure sistema kapitalistak hazkunde mugagabea posible egiteko mugarik gabeko baliabideak behar ditu eta hori ez da posible. Planeta finito batean gaude, ezta? Egungo sisteman imaginatu dezakegun etorkizun bakarra gutxi batzuentzako etorkizuna da, ez da guztiontzat. Finitutasunean pentsatu beharra dugu. Bueno, hemen agertzen da mugaren kontzeptua, bai? Muga jarri behar dugu, nola jarri behar dugu, desazkundea, zer da, nola, uste dut, urte askoan, hamarkada askoan, hazi eta mugarik gabeko mundu baten, bai personala, eta bai kolektiboa, eta bai mundiala, nolabait, mundu horretan edo ideologia horretan bizi izan garela, eta agian orain tokatzen zaigu muga barneratzea eta muga zer den eta muga horri ze forma emango diogun, ikustea. Bueno, eta hemen dituzue, gaur eta bihar parte hartuko duten eta gure nolabait gidari eta irakasle izango ditugunak. Eta, espero dut asko ikasiko dugula, ziur nau baietz. Eta honekin ja, a ber, bai, gorte favorez. Ai, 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 ai. Emilio. Emilio da hemengo pertsona importanteena. Besteanok sobera gaude. Ez, ez gorde, ez, itxi. Esakezu, Houston. Orain jarriko dugu zurea zein da? PowerPoint bat. Lehenengoa. Bai, hau da, hau da. Ba, nahi baduzu hona pasa, eta aurkezpena egingo dizut. Bueno, Unai Pascual, batzuk ezagutuko duzue. Ekonomilaria da formazioz, eta, Euskal Herriko BC3 deituko erakundeko ikertzailea da, hau da, krisi klimatikoaren gaineko Ikerguneko kidea eta Nazio Batuen Erakundearen bioaniztasunerako eta ekosistema zerbitzuetarako plataformako kidea. Bueno, hau esango dugu hemen planteatzen dugun auzi hau bere gai propioa dula. Nik aipatu nahi dizkizuet, nik ezagutzen dizkiodala azken hilabetetako hiru ikerketa eta interesgarriak. Bat, orain hilabete batzuk kaleratu zena Euskal Herria post-COVID-19 izenekoa, eta nolabait pandemia giro honetan eta normaltasun berria deitu honetan, koordenada sozioekologiko erresiliente, hau da, nolabait, osagarriak, sendagarriak esango dugu, eta berdinzaletan garatzen duen txosten bat, interesgarria, eta beste bat, oraintxe atera dana, 50 zientzialarik egindako txosten bat, eta hor ere, klima aldaketari buruzko txosten interesgarri bat, IPBES eta IPCC erakundeen artean egindakoa. Eta hirugarren bat aipatu nahi dut, ez da justu gai honekin lotzen, baina lotzen da, ze honek adar asko ditu eta niri bereziki interesatzen zat, eta izan da Dylan Inglishekin batera ikerlariek, bai Unaiek eta Inglishek elkarrekin atera duten, naturaren eta hizkuntzaren balioen arteko loturei buruzko ikerketa bat, People eta Nature aldizkarian argitaratu dana, eta labur esan da, esaten duena nolabait, naturaren eta euskeraren eta euskal kulturaren arteko harremana, elkarbabeslea eta elkarrekiko solidarioa edo zerbait, horrelako zerbait dela. Alegia, hizkuntza eta guzti hau izango da guk izatea nahi dugun hori, ezta? Baina, ikerketa horrek ematen digu oinarri bat badela eta gainera seguraski, izateko modua dugula eta hizkuntza txikia izanik, horri lotuta ezinbestean egin beharko dugula aurrera guk ere. Krisi sozioekologikoa, ekonomiatik harago doan gaitz sistemikoaz hitz egingo digu Unai Pascualek. Eskerrik asko, entzuten da? Bai. Lorea, eskerrik asko, Kepa Agurtzane, antolatzaile guztiak, plazerra, benetan hemen zuekin egotea. Nik prestatu dut horrelako aurkezpen tipiko bat, ez? Irudiekin, mapekin, eta abar, baina, normalean horrelako gaiak jorratzen ditugunean, eta hainbat puntu jadanik, mahai gaineratu dituzula, gogoa ematen dit, igual nire aurkezpenetik pixkat desbiatu eta beste hainbat gauzekin, lotzea gaurko gaia, ez? Orduan, erdibideko gauza bat seguraski suertatuko da. Gero, Arturo, Elisak eta Anek ere, gai oso importante batzuk jorratuko dituzte, bioaniztasuna, klima, ura eta paisaia eta basoak eta, nei, Loreak eskatu zidan orain dela ja hilabete batzuk, pixka bat ez, marko bat edo, eta askotan gainera eskatzen didazue horrelako marko globala edo gero hortik handitasun horretatik, txikitasun honetara etortzeko, ez? Txikitasuna esan nahi dut, herri txiki bat garelako, baina hemen dauzkagun borrokak edo hemen dauzkagun arazoak eta izango ditugunak eta planteatzen ditugun gaiak, mundu guztian planteatzen ari dira dagoeneko. Hau da, hemen entzuten ari nintzala imajinatzen nuen, ordutegi aldaketarekin, Filipinasen edo Madagaskarren edo Hego Afrikan edo New Orleansen, horrelako hainbat eta hainbat ekimen ari dira gertatzen. Hau bezalakoxea, berdin berdina. Krisi ekosoziala, bakoitza bere testuingurutik eta handitasun horretara, arlo planetariora lotzeko asmoz, ez? Eta dialektika horrekin, ez? Handitasuna eta txikitasuna eta nola lotzen garen, hori, nabarmen, gertatzen ari da leku guztitan, bai? Ez gara eszepzio bat, bai? Gu ez gaude abanguardian gai honetan, baino ez gaude atzean ere ez. Gu bezala hainbat eta hainbat eta hainbat ekimen gertatzen ari dira, eta hau oso interesgarria da. Pentsa dezakegu 50 urte atzera, 70. hamarkadan, ni 70. hamarkada horretan jaioa, bi krisi ekonomiko oso potente gertatu ziren, petroleoaren krisiak, 73an eta 79an. Eta horrek markatu zuen hein handi handi batetan, pentsamendu ekosoziologiko bat, bai, han, garai hartako intelektual, Elite intelektual batek, unibertsitatetik, eta ja lehenengo superkonputadoreak hasten zirela, hor poliki-poliki, jarri zaitezte kontestu horretan. Hemen zaudeten gehien gehienak uste dut, 70garren hamarkada zer zen, gogoratzen duzu, ez? Mundu mailan ez bakarrik hemen, eh? Ba, garai horretan, intelektualidade horretatik esaten ari zan dagoeneko, aizue, planeta hau finitoa da, hemen sortzen ari garen, bigarren gerra mundial batetatik gentozen, eh? Osea, bakarrik hamarkada gutxi eta gero, ari zen munduaren andamiaje instituzional ekonomikoa garatzen, garai hortan, bai? Bueno, Banku Mundiala, eta abar instituzio oso indartsu batzuk bazeuden munduaren norabidea markatzen ari zirenak, bai? Eta oraindik markatzen dutenak, hein handi batetan. Eta jadanik, unibertsitatearen esparrutik eta, bueno, ba, intelektualitate mota batetik ari zian esaten. Aizue, markatzen ari garen norabideak ez dauka zentzurik, ez dauka zentzurik. Badaude osea, hazkuntzak badauzka bere limite propioak, bai? Eta orain komentatzen ari garen gai hau ez da berria. Osea, 50 urtez ibili gara honekin atzera eta aurrera, atzera eta aurrera. Baina bitartean, bai, diskurtsoan gutxi, poliki poliki metatuz joan da kontzientzia kolektibo, mundu mailako kontzientzia kolektibo bateruntz goaz, saretzen ari gara, lehen esan bezala, horrelako ekimenak leku pilo batetan, milaka lekuetan gertatzen ari dira, eta falta zaiguna da saretze hori mamitu, eta horrekin, nola, azpitik goraka, ba, presio kolektibo bat nola sortu dezakegun ere bai, ez? Bakoitza bere lekuan, baina baita ere kolektiboki. Eta hori gertatzen ari da, Greta Thunberg da, nerabe bat, sinbolo bat bilakatu da, baina milaka eta milaka eta ehundaka milaka gazte kalera ateratzen ari den, pertsona bat da, sinbolo bat. Sinboloak oso potenteak dira. Baina bera bezala, Vandana Shiva ere gaztea izango zen orain dela urte batzuk, eta berdina egingo zuen, bakoitza bere testuinguru, bai hemen iparralde garatuan edo hegoalde horretan, edo, hego global horretan, ez? Garapen bidean, eta garapena beti kakotxen artean jarri nahi dudan zerbait da, eta horretaz ere hitz egin nahiko nuke pixka bat zer da garapena, ez? Ez dut nahi oso abstraktua izan, baino halako hitzak eta beti esaten dugu, ez? Semantika ze importantea den, ez? Mundua hitzekin, deskribatzen dugu, baino etorkizuna ere bai, ez? Ze etorkizun nahi dugu, eta horretarako, ba, margo bat egiten dugu, ez? Eta noruntz goaz, eta ze garapen eredua, edo ze hazkuntza, edo ze, eta kontzeptuak, edo erresilientea izan behar gara, zertaz ari gara hitz egiten benetan, ez? Eta nik uste dut, ideia hauek, edo semantika edo hitz hauek, egunerokotasunan erabiltzen ari garenak askotan desbirtuatu egiten dira, iraunkortasuna edo jasangarritasuna bezala. Edonork hitz egin dezake jasangarritasunaz edo iraunkortasunaz, baina bakoitzak bere interesekin eta bere balio propioekin, eta, ez? Eta orduan hor ere pixkat, kontu izan behar dugu. Bueno, hemen letrak pixkat aldatu dira, nik, bueno, ba, beste sistema informatiko bat erabiltzen dudalako, baina, bueno, uste dut irakurriko ez dutela nik. Hori, txanponaren bi alde oso nagusi hauek, ez ditut gaur jorratuko, hemen lagunak dauzkagulako oso ondo egingo dutenak, baina nahi pixkat erdiko bide hori, ez, nola hirugarren parte hori, ez? Eta badaukagu bioaniztasunaren, hau da, eta bioaniztasuna edo biodibertsitatea badago txiste bat, orain esango dizuedana, baina, ez da gizartean ikutzen den kontzeptu bat. Oraindik urrun daukagu. Zer da biodibertsitatea? Bai, ba, hor intuizio bat badaukagu, baina ez dakigu oso ondo. Oso zientifikoa ematen duen hitza da. Klima aldaketa bazen zientifikoa, eta gaur egun ja denok erabiltzen dugun zerbait da, intuizioa baino askoz ere gehiago daukagu, ikutzen ari garelako, sentitzen ari garelako jadanik, batzuk behintzat. Eta niri asko gustatzen zait, larrialdi sozioekologikoaz hitz egitea. Ez badakit larrialdi, klimaren larrialdiak, naturaren larrialdia, baizik eta hau gizartea, hau arlo, osea, gai ekonomikoa da, soziala da, politikoa da, bai? Eta badago nere ustez, eta nere uste apalean, gai hauetaz, o, gai hauek, gai hauei irtenbidea aurkitzeko Diskurtso oso potente bat leku askotatik datorrena dala teknologia. Eta teknologia ere bada, teknologia guk denok hau, dena, hau, guk teknologiaz inguratuta gaude. Baino kontu izan behar dugu teknologiaren limiteetaz ere bai. Eta teknologiak noraino eraman gaitzake, ze albo ondorio eduki ditzazken, eta orain geoingenieriaz hitz egiten ari gara. Mundu, planeta, osea, planeta kontutan hartuz, klimari aurre egiteko, irtenbide teknologiko batzuk, badaude hor, zientzialari batzuk ari dira ja hortaz pentsatzen, baina oraindik oso urruti gaude horietaz. Oso urruti, eta egon daitezkenak albo ondorio izugarriak izan ditzazkete ere bai. Baina, bueno, horretaz ez dut hitz egingo, baina hau da, teknologia, gizarte o politika, ekonomia, guzti hauek lotuta daude, larrialdi, bioaniztasun larrialdiarekin, hau da, naturaren galera azeleratuarekin, edo biodibertsitatearen galera azeleratuarekin, eta klima aldaketa azeleratu, dagoen klima aldaketa azeleratu honekin. Orduan nik uste dut badela garaia, gai hauetaz hitz egiten dugunean, puntu sozioekologiko bat edo marko sozioekologiko bat erabiltzea. Hau ez da edo bioaniztasuna, edo klima, edo teknologia, edo politika, edo ekonomia, ez? Kajoi ezberdinak. Hau da armairu handi bat, eta armairu horretan dena, modu konplexuan lotuta dago, baino benetako irtenbide bat edo irtenbide batzuk, imaginatu nahi baldin baditugu, beraien arteko loturak ulertu behar ditugu. Gai independenteak izango balira bezala jarraitzen baldin badugu tratatzen, orain arte bezala, nik uste dut irtenbidea gero eta urrutiago egongo dela, edo ez dugula irtenbiderik aurkituko, bai? Galduta egongo garela. Eta pixka nere markoa hortik dator, ez? Konexio hauek. Eta ze konexio, jo, ba, pentsatzen, aber, gaur zertaz hitz egin nezakeen, ni pixkat errepikakorra, ez izateko, ez? Ba, askotan halako markoetaz hitz egiteko eskatzen diatelako, bueno, ba, bi gai, bai, klima aldaketa eta bioaniztasuna edo biodibertsitatea, pixkat, horietaz pixkatxo bat, pintzelada batzuk emango ditut, ze gero, hemen lagunek, pixkat, sakonago, seguraski sakonago tratatuko dituzte gai hauek. Gero, badira bi gai nere lanean asko jorratzen ditudanak, dela giza ekitatea, edo inekitatea, bai? Edo, berdintasun eza, eta hor badaukagu krisi sakon bat, berdintasunaren, pentsa genezake berdintasun sozial hori ez daukagulako gurean, eta mundu mailako ikuspegi bat edukiko bagenu, berdintasun eza handitzen ari dela, bai? Ez da bakarrik larrialdi klimatikoa, baizik eta larrialdi sozialak daudela ere bai. Eta pobreziaz eta hitz egiten dugunean ere, hor badugu zer esanik, ematen du orain agendan klima goian dagoela eta pobrezia, bo, ahaztu zaigu, ah, bai, badauka lotura, baino goazen klimaz hitz egitea. Bueno, ba, munduko pobreak handitzen ari dira, ba, egon da, bueno, honetaz hitz egin dezakegu, bueno, ba, garapen bidean dauden herrialde askotan, ba, bai, egon da garapen ekonomiko bat, baino modu absolutuan, hartuko bagenio planetari argazki bat, pobrezia handituz doa ere bai, eta desberdintasunak, txiroen eta baliabide gehien daukaten horien artean ezberdintasuna handitzen doa oraindik, handitzen doa, bai? 70. hamarkadatik hona eta handituz doa. Eta hor saiatuko naiz, aber azkeneko minutuetan, ba, pare bat pintzela honi buruz hitz egiten. Gero balioak, giza balioak. Osea, guk nola interpretatzen, guretzat zer da garrantzitsua? Zer da garrantzitsua? Moralki, etikoki, gure praktikan, eta gu guztiok, seguraski hemen gaudenak nahiko homogeneoak gara, horregatik etorri gara jardunaldi hauetara, ba, zerbait, interes antzekoa dauzkagulako edo, bueno, ba, mundua ikusteko nahiko modu antzekoa daukagulako, baina mundua oso anitza da. Eta gure ikuspegiak eta gure balioak, eta Etiopian egon daitezkenak edo auskalo nun, oso ezberdinak dira, oso oso ezberdinak. Gauza batzuetan oso antzekoak, gauza basikoak oinarrizkoenak, energia, ura, Janaria horiek lortzeko, bueno, guk badauzkagu gure ikuspegiak eta beharrak eta horiek balioak, gure giza balioak determinatzen dituzte hein handi batetan. Baina gero badauzkagu hainbat balio kulturatik datozenak, oso ezberdinak direnak, bai? Eta orduan aurrerapena zer den, garapena zer den, erresilientzia zer den, eta gauza guzti horiek ere arlo sozialetik ikusiko bagenitu, ba orduan hemen eztabaida potolo bat dago, bai? Eta ez bakarrik mundu mailan, txikitasunera zoaz, ba zoaz edozein hiritara, edo herritara, eta hemen Usurbilen edukiko duzue esperientzia, baino, osea, munizipalismotik ikusiko dituzue zenbat balio eta interes ezberdin dauden denbora guztian, eta horiek nola lerrokatu, nola aritu, bai? Ba hemen, arazo sozioekologikoei aurre egiteko ere hori pixkat barneratu behar dugu ideia hori, ez? Eta gero, hor goian jarri dut urbanizazioa. Eta honetaz pixkat, nik normalen honetaz ez dut asko hitz egiten, baina uste dut, eskapatzen ari zaigun gai bat dela, eta gai oso potoloa, mundua gero eta urbanitagoa da, eta horrek badauzka, benetan badauzka oso eragin zuzen eta zeharkakoak, krisi ekosozialean. Onerako eta txarrerako, bietarako, eta hori uste dut pixkat mahai gaineratzea importantea dela. Bueno, orain arte, eta batez ere, Rioko lurraren gailurra 1992an izan zen? Ez, 87an. Ei, Arturo? 92, bai, ez? Ba, Kyotoko protokoloa eta sinatu zenean, eta bioaniztasunaren konbentzioa, munduko konbentzioa ere sinatu zenean, sortu zenean. Ba, hor, geneukan ideia, jasangarritasuna zer den, eta hiru esparru oso nagusi markatzen zen garai horretan. Ingurumena, gizartea eta ekonomia. Eta gauza guztiak hiru kajoi horietan gordetzen genituen, denak. Eta jasangarritasuna da, bueno, ba, hiru horien arteko oreka bat. Hori da izan da orain arteko paradigma, bai? Gaur egun, nere ustez, hau gertatzen ari da. Ekonomiaren, osea, munduaren metabolismoa, guk gure gorputza guk janariak eta metabolizatzen ditugun bezala, munduak, planetak, eta leku guztietan baliabideak metabolizatzen ditu, bai? Hartzen ditu, aldatzen ditu eta, bueno, edo botatzen ditu, edo, bueno, hor, hor klima edo CO2 emisioak eta hainbat arazo ere horregatik dator, ez? Eta nik uste dut ekonomiaren esparrua handituz joan dela azkeneko 50 urte hauetan nabarmen, gizartea hor gelditu da. Bueno, ba, ekonomia, nik uste, bueno, hor filosofikoki gauza asko esan genezake, baina, bueno, gure pentsamendu balio asko oso ekonomizistak bilakatzen ari dira, bai? Hor, ekonomia gure gizartearen esparruan modu oso berezietan sartzen ari da, eta kultura hor badago, baina, bueno, nik uste gure balio asko oso ekonomizistak bilakatzen eta individualistak bilakatzen ari direla ekonomiaren eredu jakin honengatik, eta natura gero eta, bueno, ba, baliabide fabrika, natura da gure fabrika bat, guri baliabideak emate dizkigunak, ba, ekonomiaren metabolismo horrekin jarraitu ahal izateko. Eta niretzat hori da mundu mailan eta politika handi horretan, handitasun horretan dagoen eredu dominantea. Gero egon daitezke alternatiba pilo bat, beste mila modu hiru alor hauek, nola elkartzen diren ulertzeko, baina nere ustez politikan eta arauetan eta legeetan dagoen sustratoa handiena hau da. Ekonomiari uztea bere metabolismoa garatu dezan, ahalik eta gehien horrek aurrerapena ematen digulako, bai? Eta hori dela eta, ba, gauza on batzuk agertzen zaizkigu eta gaitz asko ere bai. Eta horien artean azkenekoa hau, musukoa eramatearena eta hainbeste jende hiltzearena eta gaixo egotearena mundu mailan, pandemia bat. Honetaz hitz egin genezake, baina hau sintoma bat da. Osea, hau ez da Martetik, jausitako meteorito bat. Bai, oi ba, pandemia bat etorri zaigu. Ez, ez, honek ba zeuzkan aspalditik, burbuilan hor pilpilean zegoen, baldintza batzuk sortu ditugu halako gauza bat gertatu ahal izateko. Bai, baina bueno, hori bada gai potolo bat. Urbanizazioa, bueno, Europan gaude, ez dakit ikusten dan, bai, pixka bat ikusten da. Europa, osea, bueno, Gipuzkoa, osea, ni arabarra naiz, bai? Eta Araban, bueno, daukagu mendia, daukagu de, osea, kriston espazio handia dauzkagu, Nafarroan bezala. Ni Gipuzkoara nator, gidatzen eta esate, baino, a ber, Non daude hemengo mendiak? Ba, egongo dira, igual herri honetatik haratago, Aralarrera jungo banintz, edo Goierri aldean, baino dena ikusten dut oso artifizializatuta, nere begietatik, eh? Baina hau ez da Gipuzkoaren arazo bat. Hau da Europako errealitate bat. Baina Europatik haratago mundua ulertuko bagenu, mapa mundi bat egingo bagenu, herrialde ezberdinen, a ber, nola azaldu. Bi modu daude, jendea non bizi den ikusteko. Edo hirietan, edo herri handietan, 50.000 biztanle baino gehiago, diren herri handi edo hirietan, edo landa inguruan, herri txikietan eta. Eta honek ematen digu portzentaian ikusiko bagenu zenbat jende bizi den hirietan, mundua horrelakoxea izango litzateke. Pixkat distortsionatuta dago mapa, baina ikusten dugu hor Europako Europa oso hiritarra dela, eta Afrika oso txikia bilakatuko litzateke, hiritartasunaren, ikuspuntutik. Eta hemen ikusten dugu, mundua, 50. hamarkadatik, hau da, Bigarren Gerra Mundiala bukatu berritik orain arte, eta hurrengo hamarkada, datorkigun hurrengo hamarkadan proiekzioa gutxi gora nola, ze pisu daukan hiriak edo herri handiek, munduko populazioan. 2008an, 2010ean gutxi gora bera, jadanik mundua pasa zan, pertsonen 50% ja hirietan bizitzean. Bai? Ba, orain dela gutxi, orain dela oso hamarkada bat gutxi gora bera. Eta espero da, mendearen bukaerako proiekzioak dira munduaren 85% bat hirietan bizitzea. Bai? Hau da, kontutan hartzeko datu bat. Bai? Honek hainbat dinamika aldatuko dituelako, aldatzen ari da eta aldatuko ditu. Soziologikoak, beharrak, naturarekiko deskonexio handiago bat, eta abar luze bat. Bai? Bueno, hemen ez, ikusten du, bueno, hau bakarrik erakusteko, badira, kontinente batzuk, non populazioaren hazkuntza ia leku guztitan, hazkuntza tasa jaisten doa, baina oraindik positiboa da. Eta horrek eragiten du pandemia bezala, daukagunean tasa txiki bat, batetik gora, joatzen zea, horrek, beti, egunkarietan, nola deitzen zaio? Erreprodukzio tasa edo zein da? Batetik gora baldin bada esan nahi du, pertsona bat baino gehiago infektatzen deula. Bueno, ba, jaiotze tasekin berdina, gero eta mundu populatuago bat daukagu, hazkuntza tasa batetik gora doanean. Eta orduan, hazkuntza tasak ia kontinente guztietan jaisten ari dira, baina oraindik batetik baino gorago dira. Hau da, munduko populazioa handitzen eta handitzen eta handitzen eta handitzen doa etengabe. Bai, 70. hamarkadan, populazioaren bonbari buruz ja hasi ginen hitz egiten. Baino, eta nik uste dut, hau da nere iritzi pertsonala, demografiaren asunto hau, populazioaren asunto hau oso gai sensiblea da. Erreprodukzio, a ber, nola esan, ba, badira, eskubide batzuk emakumeek dauzkatenak eta eduki behar dituztenak, eta horietako bat da erreprodukzioarena, bai. Baina badira ere beste gai tabu batzuk ere, erlijiotik datozenak eta abar, nun ez garen, ez dugu nahi, ez, a, espar, e, erabaki edo eztabaida esparru horretan oso zaila da. Eta gure kulturan eta beste hainbat kulturetan. Hitz egin musulmanekin, hitz egin beste hainbestekin, ez? Eta hor daukagu arazo potolo bat dela populazioarena, 70. hamarkadatik hona ere hitz egiten ari garena, hainbat erpin ikutze dituena, klima, bioaniztasuna, ondasunen banaketa, ondasuna finitoak dira, bai, ba nola banatzen ditugu gero eta populatuago den mundu batetan. Janaria adibidez, ez? Nola sortu janari gehiago, baino naturari kalte egin gabe. Nola? Teknologikoki bakarrik edo banaketaren bidez ere bai. Hor badaude gai oso potolo batzuk, normalean ikutzen ez ditugunak. Alergia emate digutenak, ez? Eta, bueno, guk, nik ez dut hitz egingo honi buruz, baina igual eztabaidarako interesgarria izan daiteke. Hemen, mapa interesgarri bat, ikusi hor daude mundu mailan 1970 beti nator hirurogeita hamargarren hamarkadara, Puntu urdina dira milioi bat baino gehiagoko hiriak, nun zeuden kokatuta, garai hortan, orain dela 50 urte. Granatea edo morea, ez dakit nola ikusiko duzuen, 5 milioitik gorako hiriak eta gorriak 10 milioitik gora. Bai, hori izan, 70garren hamarkadan geneukan irudia. 20 urte geroago, hasten dira, tok, tok, bi dinamika gaude, munduaren populakuntza edo populazioa goruntz doa eta gainera hirietara jotzen dute gehienek, edo askok, bai? 80garren hamarkadan, ikusten dugu, ja nola ari diren hiri urdin askoz gehiago eta gorri batzuk gehiago, gaur egun horrela gaude. Eta hor jarri dut pixkat gure, claro, hau hainbeste hiri handi, megalopolis ja da, daukagu mundu bat, planeta bat oso kriston hiri handiekin leku guztietan horrek zer sortzen du metabolismo izugarri azkar bat, nazioarteko merkataritza, ondasuna leku batetik bestera eramatea, eta hainbat gauza ere bai. Eta claro, eta behar batzuk, elektrizitatearen beharra, mugikortasun berezi baten beharra, hondakinak kudeatzeko behar berezi bat, osea, behar bereziak sortzen ari gara urbanizazio prozesu azeleratu batzuengatik, edo honengatik, ez? Adibidez, Tokio Yokohama konurbanizazio bat da, 36 milioi pertsona bizi dira hor, bai? Lagunak ditugu han, nei tokatu zait han egotea, bueno, ba, osea, eskala izugarria da, osea, hor egotea, Euskal Herritik, txikitasun eta Arabatik etorrita, hara jotea da, kriston kolpea da. Eta hor badira 13.500 kilometro karratu Hau da, Euskal Herriaren, Ipar eta Hego Euskal Herriarekin, edo Hego Euskal Herriaren ehuneko hirurogeita ez? Ipar eta Hego Euskal Herriaren ehuneko hirurogeita hamabosta da hiri bat. Hiri bat, osea, konurbanizazio bat. Horietako bat, baina begira zenbat daude munduan. Bai, orduan, pixkat, gure testuingurua jakiteko mundua ez dela Gipuzkoa bezala, edo Araba bat bezala, edo Nafarroa, edo Iparralde. Mundua oso ezberdina da. Eta hori ulertzen ez dugun bitartean, ba, munduari, o eskatzen, planetek eskatzen dizkigun irtenbideak ere arlo horretatik ere, aztertu beharko genituzke. Gure lekuan o tokian tokiko arazoei erreparatu behar diogu, baina beti kontutan hartuta ere bai, mundua badauzkala dinamika propio batzuk. Bueno, batzuk Euskal Hiriaz ere hitz egiten ari dira, ez? O, bueno. Eta 2030erako proiekzioak hauek dira osea, hau ematen du geldiezina dela, ez? Nola noa denboraz? Ba, 10 minutu. 10 minutu, bale. Pintzelada batzuk, eh? Elisak klima aldaketaz, hitz egingo digu, baina bueno, hor, I P C C-ak dela, ba, mundu mailako klima aldaketaren inguruan dagoen, zientzialari panel importanteena, milaka, zientzialarik, aglutinatzen edo dituena, eta, ezagutza zientifiko, klimaren inguruko ezagutza zientifiko guzti hori nolabait ordenatzen saiatzen dena, sintetizatzen eta gero gizarteratzen, ez? Eta gizarteratzen modu ezberdinetan. Normalean politikariei edo agintariei, eskaintzen dizkie aukerak edo hau dira datuak, orain zuek erabaki, ez? Baina baita ere, gizartea enpoderatzeko ere oso txosten mardulak eta importanteak, plazaratzen ditu, eta bueno, ba, Pariseko 2015eko, urte horretan Parisen sinatutako edo egindako akordio, Pariseko akordio horretan, aurten jarriko dena martxan, espero dugu behintzat, bueno, ba, ere hori eratortzen da, ba, ezagutza zientifiko guzti honengatik, ez? Hor badira langa batzuk, esaten da, ba, munduak edo planeta ez litzateke berotu behar gradu terdi baino gehiago, edo 2 gradu, o, alezkero gradu bat eta erdi baino gehiago ez litzateke berotu behar, baino gutxienez 2 gradu baino gehiago ez da berotu behar, hori da, akordio politikoa. Eta, claro, hori zientzialariek aspalditik esandako zerbait da, eta hor ere eztabaida asko dago zientzialarien artean, askorentzako gradu terdi bero, gradu terditako beroketa izugarria da jadanik, munduko leku askotarako, bueno, larrialdi izugarria, sortzen duen edo arazo izugarria sortzen duena, ez? Baina, bueno, kontrolagarria izan daitekeen zerbait da planetarioki, ez? Bueno, ba, horrek esan nahi du, ba, 2030erako, eta hori ez da hemendik ez hainbat urtetara, osea, hau da, Hamarkada honetan, ja gauden hamarkada honetan, ba gutxi gora behera, ia-ia gure emisioen erdia jaitsi behar dugula, gutxi gora behera, bai? Eduki dezagun, 2010 eta 2020ko emisioak nahiko antzekoak dira, krisiak egon dira, 2008ko krisia, orain pandemiaren krisia, baina bueno, gutxi gora behera, etxera joaten baldin bagara esatea, jo, 2030erako gaurko emisioen erdia jaitsi behar dugu. Osea, gure bizimodua nolabait aldatu beharko dugu modu radikal batetan, ze sortze ditugun emisioen bikoitza sortzen ari gara jadanik. Gero 2050erako, mende honen erdikalderako, balantze bat egon dadin eta isurtzen ditugun emisioak, bueno, ba, lurra hartu ditzaken emisioekin parekatu ahal izateko eta, bueno, ba, hor oreka bat lortu ahal izateko, ez? Hau da, hau ez da hurrengo menderako edo ez dakit zenbat belaunaldietarako arazo bat, hau gure belaunaldiko arazoa da eta gure semeena, bai? Bueno, guk sortutakoa parte batetan, aurrekoek ere sortutakoa, baino irtenbideak hemen daude Osea, belaunaldi honek jarri behar ditu mahai gainean, bai? Eta hurrengo belaunaldiek, ba, azeleratu beharko dituzte irtenbide horiek, orain esperimentatzeko garaia da. Esperimentatu behar dugu pilo bat. Eta zientziak emate ditu hainbat bideak nondik joan daitezkeen eta nondik joan behar ez diren, gako batzuk, edo gako importante batzuk. Bueno, urbanizazio eta CO2 emisioak, bueno, hiriek, claro, zenbat eta hiritarragoa gara, orduan normala da, ba, gaur egun hirien emisio guztien, planetako emisio guztien, bi herenak hirietan sortzen direla, bai? Orduan, pentsa dezakegu, joe, ba, irtenbideak hirietatik etorri behar dira lehen bizi, ez? Osea, hirietan daukagun bizimodua aldatu behar dugu, bai? Herri handietan batez ere, ez? Eta badira munduan 25 hirik, 25 hirik bakarrik, ia-ia dauzkagun behatz eta hatzekin kontatu ditzakegu, hirietan sortzen diren emisio guztien erdia sortzen dutena, bai? Horrek ematen du, bueno, esatea, jo, ah, ba, excusa, perfecta, horiek egin dezatela lana eta guk, ba, itxoingo du, ere ez da hori, eh? Bueno, pasako naiz pixkat azkar, gero datuak nahi bai, nik, osea, hau pasako dizuet, hemen oso grafika interesgarria daude, hiri bakoitzean ze, emisioen jatorria non dagoen ikusteko, hau da oso orain dela aste gutxi ateratako ikerketa bat, ia munduko 170 hiri analizatu dituzte, aztertu dituzte, zenbat emisio sortze duten eta nondik datozen emisio horiek. Ba, munduko 170 hiri handienak. Ba, urbanizazioaz interesatuta baldin badaukazue, o, baldin baduzue, ba, izango duzue hau. Bioaniztasuna zer esan? Bueno, biodibertsitatea dela bizitzaren dibertsitatea, eta bizitzaren dibertsitatea ekologiatik da geneen dibertsitatetik, espezieen dibertsitatera, ekosistemen dibertsitatera eta beraien funtzionaltasunaren dibertsitatea ere kontutan hartuz. Bizitzaren dibertsitatea, eta gu gara horren parte bat. Gu gara horren biodibertsitatearen parte bat. Gertatzen da gure espeziea gero eta dominanteagoa da, eta beste espezie edo ekosistema batzuengan gero eta influentzia gehiago daukana, eta orduan, bizitzaren dibertsitate hori murriztuz doa. Eta oso importantea da, eta metafora oso polita dana niretzat da, hau da, telar bat bezala, ez? Imaginatu telar bat edo, eta hariz josita, ez? Eta oso irudi polit batekin, ez? Ba, telar hori ari da zulatu zai da. Txak, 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 zuloak sortzen ari dira. Zulo bakoitza, hari bakoitza da espezie bat, edo espezie bat beste batekin daukan harremana, nola joten diran aritzen, ze espezie guztiak eta ekologian sistemak, eta horregatik sistemetaz hitz egiten dugu, dena elkarrekin lotuta dagoelako. Eta zientziatik esaten dugu, eta Arturok komentatuko digu, bera oso aditua delako, baino uste baino gutxiago dakigu. Osea, gauza asko dakizkigu, baino benetan sistema horiek nola funtzionatzen duten, nahiko gutxi dakigu oraindik. Orduan, oso arroganteak gara. Guk natura kudeatzeko moduan esaten dugu, bueno, ba, hau zapuzten badugu, hemen egingo dugu beste zerbait konpentsatzeko. Da horiek dira gure sasi irtenbidea, baino benetan ez dugu oso ondo ulertzen ekosistemek nola funtzionatzen duten eta ze onura eta ze nolako, Konexioa daukagun guk beraiekiko, eta nik beti esan dut, ekosistemen dibertsitatea edo naturaren dibertsitatea da gure bizitza asegurua. Denok kontratatzen ditugu aseguruak, batzutan behartuta ere bai, kotxearena, etxebizitzarena, ba, natura edo bioaniztasuna da gure bizitza planetaren, humanitatearen, eta ez ja, ba, naturarena, gurea, osea, modu egoistan pentsatuta, humanitatearen bizitza aseguru bat. Ba hori, ari gara, modu azeleratu batetan, gutxitzen eta aseguru hori jaten, ez? Eta orduan, ba, pandemiak, eta orduan, eta hainbat gauza gertatzen zaizkigu, ez? Puntu bat pixkat, proiektatu ahal izateko, ba, 2050erako bidean, ez? Zientziatik datorren ideia bat. Badira hiru agertoki, ekonomiko, oso tipikoak. Bat dala oso optimista garela ekonomiarekin, globalizazio eta, bueno, horrek hazkuntza ekonomikoak jarraituko duela mundu mailan, ez? Gero badago bat dala, eta nik uste dut haruntz goazela, blokeen arteko, konpetentzia, ba, Txina, Europa, Estatu Batuak, eta bueno, nola geopolitikoki mundua beti egon da blokeetan, ez, politikoki, gogoratuko gara, ez? Militarki ere bai, eta abar, mundua horrela oso blokeetan egon da diseinatuta, eta nik uste dut haruntz goazela, berriro multilateraltasunarena, haren ideia, denok, auzolanean, herrialde guztiak auzolanean, gure planetako arazoak konpontzeko oso, prozesu zaila da, eta nere uste apalean, azkeneko hamarkada oso interesgarria izan da alde horretatik, aurrerakuntza batzuk eman dira, nere ustez hurrengo hamarkada, ez da horrela izango. Honet, komentatu dezakegu zergatik, baina nik uste dut blokeen arteko, konkurrentzia edo konpetentziak, sortuko dituela arazo batzuk munduaren auzolan, proiektu horretan. Eta gero daukagu beste agertoki positibo bat ekologiatik, dela jasangarritasun globala. Bueno, ba, benetan etxeko lanak egite ditugu leku guztitan, modu guztietara esperimentatzen dugu, baino azeleratzen ditugu gure ekintzak mundu jasangarriago batera joateko. Imaginatu, hau da, komiki bat bezala, hiru agertoki bakarrik hauek egon daitezkeela. Bueno, claro, klimaren emisioak, osea, CO2-ren emisioak ezberdinak lirateke hiru agertoki hauetan, zenbat eta, optimismo ekonomiko gehiago da, hazkuntza jarraituko dugu, business as usual ingelesez esaten den bezala, osea, jarraituko dugu beti bezala, horrek emisio asko sortuko lituzke, Pariseko akordioa seguraski ez genuke beteko, ia, seguro, konpetentzia, blokeen arteko konpetentzia emango balitz oso zaila litzateke, eta hori izan nere puntua igual gero hitz egiteko, zergatik Pariseko akordioa seguraski ez den beteko, eta, bakarrik Pariseko akordioa beteko da, benetan auzolanean jartzen baldin bagara, mundu guztian jasangarritasun batetarako oso fin lan egiten baldin badugu. Bueno, ba, bioaniztasunen aldetik proiekzioak dira, espezietaz bakarrik hitz egiten baldin badugu, ez ekosistemen dibertsitateaz, espezieen dibertsitateaz, de, gu, bloke, osea, agertoki guztietan, inertzia hain potentea da, sortu dugun inertzia eta naturaren narriadura hain potentea da, espezieak galtzen jarraituko dugula. Gertatzen agertoki batzuetan, beste batzuetan baino gehiago. Osea, bioaniztasunaren, etorkizuna hurrengo hamarkadetan ez da ona. Ez da ona. Osea, hau ez da gure etxeko termostatuari ematea bezala. Bueno, bioaniztasunaren edo narriadura edo geldituko dugu, puf, edo gu markatzen ditugu temperaturak, ez? Orain ari da gertatzen, ba, mundu mailako konbentzio bat dago, biodibertsitatearen konbentzioa deitzen dena, urrian, elkartzekoa zena, seguraski pandemiarekin bigarren edo hirugarren aldiz atzeratuko da hurrengo urtera, eta hor sortuko dira, ba, Pariseko akordioarekin bezala, akordio global bat, klima babesteko, ba, bioaniztasuna babesteko ere bai. Baina eduki genuen horrelako, akordio bat, orain dela hamarkada pare bat, eta hor jarri ziren langa guztiak, edo jarri ziren, objektibo guztiak, 80% ez da bete. Bale? Eta hau gertatzen ari zaigu denbora guztian, jartzen ditugun gure erronkak, gure etxek, gure buruari jartzen dizkiogun, objektibo asko edo helmugak edo ez ditugula betetzen. Hau da, ematen dut, nolabait. Denbora irabaziz goazela, baino ematen du hamsterraren gurpilan gaudela. Saiatzen gauzak egiten, baino bete gabe, bete gabe, bete gabe, ez? Eta hori da pixka ni honetan ez naiz oso optimista. Elisa optimistagoa da. Eta ni benetan datuak ikusita ez naiz optimista. Eta Iñaki Antigüedadek esaten duen bezala da, realista aktibo bat, edo pesimista aktibo bat. Izan zaitezke pesimista eta horrela gelditu etxean, playan jolasten edo pelikulak Netflixen ikusten, edo pesimista baino aktiboa, horrelako lekuetan egoten, eztabaidatzen eta tokian tokiko gauzak egiten. Eta ja bukatzen dut, Honekin. Eta hau da, eta ingelesez badago esanahi bat, osea, esaera bat, eta ez du honekin zer ikusirik, Hemen elefantearen irudia jarri dut. Baina ingelesez esaten dena, ez dakit, euskeraz edo gazteleraz dagoen esaera, the elephant in the room. Bai, osea, dago elefante bat hemen, dala izugarri handia, baina ez dugu ikusten, edo ez dugu ikusi nahi. Hau da, daukagu kriston arazo potoloa gure sudurraren aurrean, baina nahiago dugu ez ikusi, edo alfonbraren azpian sartu elefantea, bai? Existituko ez balitz bezala. Eta hori gertatzen zaigu hainbat arazoekin. Eta klima aldaketarekin, eta gai hauekin, denbora guztian gertatzen zaigun gauza bat da. Eta elefante hori ikustarazi behar dugu, ez? Baina, hemen jarri dut elefantearena, ere horrelako beste arazo bat delako, baino kurba honek elefantearen forma daukalako, bai? Ipurditik, sorbaldara, burua eta tronpa, bai? Honek zer esaten digu? Munduan, 1980tik hona, gutxi gorabehera, azkeneko hamarkada hauek, hori izan da nire erreferentzia puntua, ekitatearen eza nola joan den, aldatzen edo, zein izan den bere eboluzioa. Eta behian ikusten dugu, mundu mailan jende guztia, taldekatuko bagenu beraien errenta maila kontutan hartuz, daukagu pobreenak, hor eskubian, ez? Errenta guztiaren ehuneko 10 jasotzen duten horiek, eta nere ezkerrean pertsona dirudunena, osea, munduko errenta guztiaren, kontutan hartuz, hor topean daudenak, dirudunenak. Osea, ehuneko laurogeita hamar, errentaren ehuneko laurogeita hamarra jasotze dutena, edo ehuneko laurogeita hemeretzia, ehuneko laurogeita hemeretzi koma pa, pa, pa. Osea, dirudunenak. Hemen ezagutuko dituzue zuen herrian, eta nortzu izango liratekeen horiek, ez? Hau mundu mailan ikusiko bagenu, eta eje vertikalean ikusten dugu nola jundan hazkuntza ekonomikoa, hau da, errentaren hazkuntza munduan, azkeneko hamarkada hauetan, hori nola banatu den. Munduko hazkuntza ekonomiko guztia nola banatu da, nork jaso du. Bai? Hori ikusten dugu herrialde txiroenetan bizi den jendea, normalean, Afrikan eta Asia edo Erta Amerikan eta bar, hego globalean batez ere, horiek bai jaso dutela, beraien jaso dute pixkat, hartu dute hazkuntza mundialaren parte bat, txiki bat. Gero, maila erdiko pertsonak, ez dakit, Europan, Estatu Batuetan, errenta maila nahiko altua izan dezaketen herrialdeetan bizi den klase ertainak, ez du, errentaren hazkuntza hori asko baliatu. Bai, bai, hartu du pixkatxo bat, baina kontutan hartuz besteekin, erlatiboki ez da hain, osea, bere hartu duen onura ez da hainbestekoa izan. Izan du, baina ez hainbestekoa. Baina ikusten baldin badugu, nere ezkerrean dagoen jende hori, populazioaren zati txiki bat dena, oso txikia, horiek jaso dute, hazkuntza ekonomikoaren parte edo tartaren zati handiena. Eta hemen dator niretzat galdera. Gauza konplexu bat daukagunean mahai gainean eta arazo bat daukagunean esan behar dugu. Eta nori datorkio ondo gertatzen ari diren gauzak, edo nork bultzatzen ditun, edo dauzkagun arauak nor finkatzen ditu zeren interesen gainean. Eta nere ustez, badago, ez nuke esango elite bat, noian, 6 pertsona hau, Bill Gates eta beste 10, osea, konfabulazio bat edukiko balute bezala, nik hori ez dut esango, baino bai badago, osea, klase, oso poteretsua, oso diruduna, badauzkanak interes oso jakinak, munduaren garapen eredua Eta horrekin nazioarteko merkataritza eta abar, arlo batetik, edo modu batetan, garatu ahal izateko, edo norabidea jakin bat izan dadin. Eta nik uste dut hor dagoela gakoa. Osea, gakoa ez dago klase ertainean, denok birziklatu behar dugu, denok egin behar dugu, eta hori ere bai, hori ere bai. Baino, eta Nazio Batuetan dagoen, esaldi oso importante bat da negoziazio guztietan erantzukizunak, mundu mailako erantzukizunak eta kasu honetan ingurumenaren inguruko erantzukizunak partekatuak direla, noski, denok parte hartzen dugu mundu honetan. Denok daukagu arazoaren erantzukizun parte bat, baino ez da berdina, diferentziatua da. Eta hori da Nazio Batuetako, negoziazio guztietan, Kyototik, bioaniztasunerako, konbentzioetan, edozein konbentzioetan dagoen, erpin fundamental bat. Eta hor dago hego globalaren eta ipar, globalaren arteko talka. Erantzukizun partekatu baino diferentziatua. Eta hori da dagoen hori, gai bat, ingurumen justiziarekin ere badaukana, erlazio asko, zer ari gara egiten, baina nor jasatzen dituen, kolpe latzenak, nor jasoko dituen, eta abar, eta abar, ez? Eta nik hemen utziko nuke, balioetaz ez dugu denborarik hitz egiteko, baina igual besteren batetan edo eztabaidan pixkat, guzti honen azpialdean dagoen gauza bat dela, ez? Pertsonen balioak, ez? Zerri ematen diogun garrantzia eta zerri ez, eta abar, eta abar. Bueno, luzatu naiz pixkat, Lasai, Barkatu. lasai. Bueno, eskerrik asko, Unai. Txalo bat. Bueno, itxoin pixkat. Galdera pare bat edo egiteko tarte hartuko genuke. Norbaitek, galdera edo komentarioren bat edo egin nahiko balu. Bai, erakutsi duzu 2030erako, hau da. Bai, erakutsi duzu 2030erako, aldatu behar ditugula nabarmen gure isurketak eta abar. Hori dira 9 urte. Ze arraio egin dezakegu, besterik gabe bilerak 2 urtetik behin edo 3 urtetik behin egiten direnean, eta bilera horietan hartzen diren erabakiak kasurik onenean inplementatzeko hamarkadak, direnean, behar direnean. Oso, hau da galdera bat, ez? Nik, a ber, jadanik, nik uste dut, andamiaje instituzionala badaukagula. Paris, badaukagu. Osea, ja ez dugu, bueno, hor badaude oraindik detaileak, gauzak nola neurtu, eta abar, eta abar, hor badira hainbat detaile importantea direnak baino gauzarik garrantzitsuena, osea, andamiaje politikoa, nahi politikoa edo babes politiko hori badagoela. Orain da, babes, Europan orain izango ditugu fondo funtsak, ez? Osea, plan Marshall bat, Europarako plan Marshall izugarria. Osea, hemen izango dugu, industria, mugikortasuna, hainbat gauza aldatzeko aukera. Diru guzti hori ondo baliatzen baldin bada. Osea, berez baliabideak badaude, teknologia badaukagu. Politikoki diskurtsoa hor dago. Orduan nola arraio? Ba, nik uste dut, a ber, honek emango luke, asko, afari pare batzuetarako gutxienez, baino horrela bote prontoan botata, ba, nik uste dut, fiskalizatu behar dugula, adibidez, orain Europan, diru hori, nola erabiliko den. Nork hartuko duen diru hori eta zertarako. Eta legeak, ba, orain Estatu Espainolan badago klima aldaketaren legea eta abar, batzuk esango dute apalegia dela, beste, baina bueno, ba, fiskalizatu behar da eta presio sozial izugarri bat sortu behar da, araua horiek egonda eta baliabideak egonda, teknologia egonda eta diskurtso politikoa egonda, ba, hamsterraren gurpilan jarraitu ez izateko, ez? Hor bueltaka eta gutxi, mugitzen, edo hamsterraren mugikortasun azeleratu hori, ba, aldatzeko. A ber, hori Europari dagokionez, claro. Ba, badira munduan beste hainbat leku, halako plan Marshallik ez daukatenak. Eta badago hor puntu bat, ba, orain dela ja urte asko, esaten zen, ez, herrialde txiroei, zan, 100.000 milioi, ez, pasa behar zaiela urtero laguntzeko klima aldaketari egokitzeko, osea, inpaktuei egokitzeko, eta beren eredu, mugikortasun ereduak eta industria ereduak eta aldatzen joateko. Eta hori iparretik hegoaldera joan behar den funtsa bat da, ze herrialde txiroek ez daukate, behar duten dirua, behar dute ere beste gauza batzuentzako, hezkuntzarako, osasun sistematarako, eta abar. Eta pandemiarekin zer esanik ez, ez? Ba, diru hori ez dator. Osea, diru hori dala, akordio politiko bat, bueno, ba, herrialde dirudunek ez dute mahai gainean diru hori jarri oraindik. Eta hor, hamarkada bat daramagu debate horrekin, eztabaida horrekin. Jarri behar da dirua, baina nor jarriko du eta nola? Arlo pribatua eta publikoan, nork nola, zeri bideratuta. Eta adibidez, ba, Europara begira ari gara ikusten plan Marshall bat eukitzeko aukera hori, izugarrizko dirutza datorkigulako, hona Euskal Herria ere bai, eta ber nola erabiltzen den, baino ere, ez dakit nola arraio behartu beharko diren herrialde garatuek, herrialde azpigaratuei, berriro garatu kakotxen artean, ba, fluxu hori, sortzeko, ez? Orduan, uste, finantza mundua eta bankaren mundua eta hor ere, ba, da aukera bat edo oztopo bat. Eta, bueno, hor nik uste fiskalitatea eta hor badaudela hainbat ekonomilaria izan da hor badaude hainbat aukera ekonomiatik, ekonomia berbideratzeko eta metabolismo hori aldatzeko, ez? Eta joera horiek aldatzeko. Ba, nola egin badakigu Hori da, esparru politikotik etorri behar den, bueno, ba, mahai gainean, ba, puñetazo hori, ez, gauzak aldatzeko. Beharko genuke, nik uste, mundu mailako Greta Thunberg bat politiko bat, ez? Lidergo hori hartuko lukeena. Nik oraindik ez dut ikusten, baino, ba, bueno, ba, ez daukat erantzunik, orduan, norbaitek edukiko balu, abisatu eta apuntatuko dut. Bueno, eskerrik asko, Unai.